Mila Osinalde, Bai, Zumarragarrazea, bai, hemen Zumarragan jaio zinen 1985 urtean. bai. Eta beti Zumarragan Bizi bizi, izan lan, eta hemen egin dezu zure Dena, bizitza guztia. Dena. Ertene bai asko, baino bizitza hemen beti. Bai, oso pueblerina naiz, hemengoa. Nola gogoratzen dezu zure haurtzaroa, Mila? Oso politie. Bueno, a ber, etxe oinain gauza. Gerra ondoren badakizu, baino nire etxen, nire gurasok oso nakizan dira eta utzi edaten nire kapritxo guztik. Lehenengo nik ordun zeinek ikasten zon pianoa. Pianoa ikasten zuten, las hijas ez dakizein da, badakizein da, senyorita ez dakizein da, senyorita... Ez zegoen edo zeinen eskura. Ez, orduan ez zegoen, ez da pentsatu ere. Eta, ara, nire kasi nintzen, hemen zeon lehenago Hotel Urola. Eta horko alaba, alaba ez, txikie, nire lagun esan. Eta hotel hortan zeon pianoa, eta nik ikusten hon pianoan. Eta nik zen, ze politxea den hori, nire gustatzen zaidan piloa. Eta, klaro, nik nire aitxeita esaten nien, nik piano bat nahi dut. Eta gure aitxeak orduan esaten zuen, pianoa gure etxen pianoa, zetako nahi dugu pianoa. Aba, ni pianoa nahi dut. Eta gure aitxeak aukitzen zuen, mendin, baserrieta zen, gero negozio hartu zen hemen, Osinaldeleko pastelerie, hartu zuen berak, eskondu zen klienta batekin, eta hor jaio ginen gu, baina ere aitxe baserritarra zen. Lehenengotan esaten zian, zetako piano, aiban nik hori nahi den, nahi hori gustatzen eta diruik ez dago, hortako diruik ez dago esaten ziaten da. Nik azgenen inventoria aukinon, behorra saldu, behorra daukazu. Eta nahi pianoa erosi. Eta azken ema pianoa erosi zidaten, baina orduan etzeon pianoik Zumarran lehenengoa izango zen. Bueno, leheno, señoritas de Ugalde eta gente espeziala, besteik ez. Oinarrizko ikasketak bukatu eta gero, Mila, ikasten jarraitzeko aukera izan zenun, zure kasuan musika, Hori da. ohikoena ez zan izango hori garai hartan. Ez oso gutxi. Zumarra eta Urretxun ginen 4 bakarrik karrera egiten genduna. Gero, beste promozioa berandugo, beste, ezakiz emait urte gerogo, hasi zian beste 4. Baina gu lehenengo izan ginen 4 bakarrik. Normalena ze izaten zen, oinarrizko ikasketak bukatuta emakumeak naiz gizonezkoak edo mutikoak edo neskak lanean hastea? Lanean hastea. Edo eskondu, edo ja beste bizimodu bat. Ni dedikatu nintzen ziero betxarrateik instrumentua ikasteko 4-5 ordu behar dira. Zuk garbi eduki zenuen hasieratik musika ikasi nahi zenula, ezta? Bai, karrera egin behar nola, eta bai. Eta, azkenen, niri etxen esaten ziaten, neska hartu ez du beste gauza bat, fundamentuzkoa. Orduan, hola ikusten zen gauza. Musika ikasketak nun egin zen ditun? Donostin. Lehenengo hemen, Hijas de la Cruz monjetan. Lehenengo, Olaetxea, profesore partikular batzuk, etxetan, baina zeon hori izala behak ez dakik karrera zeukoan gainea. Ez que etzeon ezer orduan, etzeon ezer. Baina gero ja monjatan, hor ja seriogo monjatan eginean. Eta hor bai, hor egiten genuen, zeon monja kanpotarra eta karrera ematen zon. Eta, ez dakit, igual, 6. 7. kursora arte, hemen egin genuen. Pero, claro, ja segitzeko aurrea eta hola, baina Donostira joan behar zan. Eta Donostira, tranbian, junda etorri, eta oso galestik ziren. Ez zegoen bestela konservatorio partikularra zan dana. Eta, bueno, bukatu genuen karrera, bukatu noan. Eta nik nola jango eskerrak edo ez dakit, ez neukan necesidade hori, dirua etxea ekartzeko, eta orduan hasen ditzen, afizio bezala, klase batzuk ematen, umei. Igual hogiko nituen 4, 5, etxen. Zure etxean, nire etxen, bai. Eta, klaro, beti gustatu izan zait, umek,
eta musika. Orduan, bi gauzak izan dien nire bizitza. Etzion inorre, sumarra eta aurretxun inorre, klase ematen zituen, bakarrik monjak eta karrera emateko eta hola. Eta ni hasi nintzen, eta segitu naukin, bueno, piloa, jendea. Gero, abusiatu zidaten, baitare, institutora juteko. Instituton orduan, musika ematen zen, como, las Marías edo esaten zioten. Era musika, gimnasia, eta de educación física edo de la falange zen. Eta orduan, klaro, niretzat orduan gu oso eskualduna ginen. Eta falangeko historiorien no nos gustaba. Zeon, un poco gaizki. Eta, bueno, baino, nik nire lan nahi non. Eta nire karrera neukan. Eta orduan hori izan zen oso, niretzat, zaugarrie. Zabaltzeko balio izan zizun edo... Hori da. Zergatik, klaro, etxen egon, o instituto baten egon, eta gero instituto hortatik gainea, Beasainare bialtzen zidaten, orduan... Beasaingo institutura. Baitare. Orduan, ukin dituen, bi instituto, mas etxeko klase. Ari zea hitz egiten, Sekundino ez naula musika eskolaren sorrerei buruz. Hori da. Izan ere, esan daiteke, Sekundino ez naula musika eskolaren aurrekaria hemen, oaintxe gauden etxe honetan hasi zala, pixka bat azten, eta? Bai. Hemengo ikaslekin hasi zan ura. Hemengo 100 ikaslekin hasi zan. Hemengo 100 ikasle, izena lehenengo izan zen, musika ikastetxe, Sekundino ez naula. Baina gero ja musika eskola, erresagoa eta. Lehenengo junginean, konservatorioa. Handik jakiteko ze gauza behartzien ofizialidadea ekartzeko nutz. Eta orduan, horregatik behartzan, profesor de flauta travesera, profesor de violín y profesor de piano mínimo. Eta gero hortik gora, de todo. Baina horik obligatorio ziren. Eta etzion orduan, etzion hemen, zeinek, etzion violin, zertzan violin etzekin nun? Ezer. Ez violina, ez flauta travesera, ezer. Etzeon. Eta jakin ezertzan. Eta, bueno, hori dana musika eskolan egin genuen, hasi ginen horrekin, da gero ez da gero, ni ikutzi nonen zenbait ikasle izango ziren, 500 digora, segura asko. Asko kostatu zitzaizun? Kostau zan, bueno, hasi ginen en el 81 eta hasta el 83. 83, bueltak Gasteizea, gobernura, mengo udaletxea, segituen eman zuten restasunak, esan ditzutan bezala, urretzu nahi zuten jutea, baina Zumarrak esan zuen, zu Zumarra tarrazea, zu Zumarra. Eta Zumarran gehatu ditzan, eta lehenengo, hasi ginen, eskolatan, oin udaletxea dagoen tokin, lehen eskolak ziren hor. Eta hor, eta klasetik ertendakon gut sartzen ginean. Hori da. Eta jubilauetan ere bai, sartzen ginean. Eta gero arbuluk egintzon, osea, Miguel López de Legazpi etxean. Gaur egun ezagutzen da musika eskola. Bai. Ari geha pianoaz eta solfeoaz hitz egiten, baina organo jotzailea ere bazara. Bai. Organoa beranduago iritsi izan zure bizitzara? Bai. Organoa berandugo hasi izan, bai. Organoko historia da politxe. Garai bat egoten da, lehengusuk eta lago eta eskontzen diena. Eta nien nola nintzen, pianoa jotzen nola, mila bodan jotzea. Eta nik esaten nuen, baina organoa ez da nire instrumentua, ni pianoa jotzen dut, baina organoa, baina pianoa jakinda, teklatu jakinda, boda baten jotzeko lain, egiten, moldatzen zinen. Moldatzen zinen, bai. Baina, hortain instrumentua hundie, organo batek igual dauzka 5.000 tubok, aizezko tubok. Doinua, da mekanismo bat oso, luzea. Dana hori ikasteko eta beste mundu baten sartzen zea. Beste mundu baten. Baina organoak harrapatu zintuen nola? Bai, eta zin nintzen, Esteban Elizondokin, udara baten nire lehengusu batez kontzen zan, aieten Donostin,
eta esan zenean, zu pianoa, organoa jotzea Mila. Eta nik esaten, nire ez dela organoa, Bueno, baina jo nintzen, Esteban da katedratiko de organo. Eta nik ezagutzen nuen konservatoriotik. Eta esan, jo nintzen galdetzea, ze gauzak esaten zian behak jolikena nik, eta galdera hartxo batzuk egitea. Eta mantzean, bai nola ez, eta esan zian, juteko bere etxea egun batzuk. Eta jo nintzen egun batzuk, eta esan zian, bueno, gustatzen bazatzu, gero irailen etortzen zea konservatorioa. Baina, abestela, pure batxo bat egiteko, bere etxen. Parte zarren Donostin. Eta, bueno, hola junitzen, eta egin hon eta hortain ondo, eta hortain politia, eta hortain ambiente politia, nire lehenengo esaten hon, hau izango da dana Elizako histori eta aburritu xamarra izango da. Izan zan, ziero al revés, pilatu nuen jende hortain majoa eta lai eta da. Oindi hori kuadrilan segitzen dugu. Normala altzan emakume bat organo jotzen? Ez, beste gauza bat. Hori ere ez, emakume bat prakakin da, bueno, nik esaten nion, ama, nik organo ez nahi Elizan jotzeko, Nik beste gauza bat eatko. Zerratiko maten, oantxe zuzenduko zea. Oantxe zuzenduko zea zu esaten zian. Eta ni orduan, hasi nintzen estudios de organo ya de carrera, eta beak esan zian nahi banon kontzertun, registrok die, esas cosas para egoten die registro batzuk ateratzeko, cambiar los sonidos. Eta ni udara esan da, prakatxuri batzukin da hola nion. Persona batek esan zian, prakatxuri batzekin da jitea horrekin, nola jakintzaikin organo jotzen. Osea, fíjate, orduan oso gaizke ikusten zen hori. Eta prakatxuriko gorrik eman zein portazario, ez. Zumarragan organo jotzaile emakumeak... Karreraik ez dago inor. Ez dago inor, zuzea bakarra. Inor, bai. Inor. Jotzen dute, adibidez, Mikel Izarralde jotzen du, eta oso ondo, mesa, ni baino betoko. Mesa oso ondo. Ni mesatik kanpora jotzen dut, osea, beste kontzertuk eta olako gauzak, ez da. Esan dugu, pionera izan zehala gauza askotan, eta nunbaiten irakurri dut, gidabaimena ateratzen ere lehenengotarikoa izan zinela hemen herrian, ala? Bueno, ez dakit, orduan eske jende, bueno, gehiago ere bazeren, baino oso gutxi, zeren egia da. Baina, bueno, bai horko histori batzuk konta daudie, bai. Nire amak, Azpeitiarra zen nire ama, eta nik askotan familia bizitatzera, eramaten non kotxekin, eta nola zien ordugu gauzak, ez da? Gizon batek, baldin bazikon konduzitzen, eta nik pasatzen banionari kotxekin, lotzagabea esaten dian. Gizon bati pasatzen, eta zinposta zaio gizon nago emakumea izen, baina ordungo gauzak. Garaiak asko aldatu dira, Mila. Bai, hori adibidez, dan esan gizona, bueno. Ez kontu zergatik ezkontzen zan jendea, aukitzeatik zerbait, bestela bakarri zer, etxeon, te vas a limpiar escaleras, o etxeon besteik, emakumeket, eske baldin bazien bi o lau o sortzi, mutilak ikasketak egiten zuten, neskak ez, neskak etxea. Musika zure bizitzaren parte oso garrantzitsua da, zure bizitza ezin da ulertu musikari gabe, ez egia da. Zer eman dizu musikak, ogibideaz aparte? Ez dakit, bizipoza, eta lagun asko, eta lagun onak, eta oso, komplemento oso handien eretzat. Bizipozaz hitz egiten dezula, Mila, galdetu beharrean nago, nola bizi dezu orain bizitzen ari gehan garai hau, koronavirusaren eta pandemiaren garai hau? Geizki niretzat, ez dakit, buelta emango duen honeko, ez dakit, zeatik kontzertuik ez,
etxen klase batzuk ematen ditun, hemen, piano hontan, eta ez da ere, zergatik ez da, espadare, ez da komenigarri, ez da, umekin da ibiltzea. Nola eraman zenun konfinamendu garaia? Musika lagun izan Lehenengo hasi nintzen esan non, noize ondo esan non, bueno, oin aukiko de denbora nahi detan aiteko, zeatio neon oso okupauta dena. Eta gero ja, hortain luzea, nahiko geizki zeatio, ez zeon etxetik gertetzeik. Eta bai, hasi nintzen, estudiatzen da, bai, baino, sinun porke, osea, zertarako, ez da, dana itxita, dana, oso geizki. Hau ere noiz dai pasatuko da, Mila, eta etorkizunari begira pentsatzen dut musika zure bizitzaren parte izaten jarraituko dela. Bai, nik aldetan guztia egingo dut hori zeitzeko, hori bai. Baina, bueno, ikusiko dut, nola dijo nau, zergatik, eske momentu hontan urte bat edo 2 urte kentzea niretzat asko da. Gazte batentzako ezeatio dauka horizonte oso luzea, baina ni nago horra, aten hor nago. Eta, baina, ez da pentsatu behar hori. Pasauko da eta segituko dugu aurrea, alba da. Eta bizipoz hori mantendu, ez da? Hori da. Eta niretzat hori da musika, hori seguro.